Azken ligasiera oso nazte duki, aurrengo bi partidu galdu genitun da ja beharrare behar genuen bai irazten hasteko, konfiantza hartzeko eta gaina lideran gondra joaztuta ondatea gauza. Hasiera oso parekatu izan da eta baiek lortu dugu jartzea aurretik, baina alare gola jasota seitu enpadatzea lortu dugu eta gero atxinaldiakoa bita jarritaia bigarren zateko gutzako eroso golazteko izan da eta azkenen bost-2 jarri gabiaren parten da gero bukera aldea portero horrekin txatuzko bi gol, baina bintza partida ez da guztua. Parten bat ez bita bat galtzen zigoaztelako aurra jundia bestek eta orduan gutzako ondo etorri zego bai kontrara sonatatzeko eta baloi luzein joazteko eta nik uste partiungako izan dela behiek gehiago agresatu eta orduan guk aprobetxatzen jakin izan dugu. Aldien puntu gehien eutxu behar diegu eta aurrenko jornadan galduin genuen da gaur jatzen beste irabazi. Oso garrantzitsua izan da etxeen lortu duen garaipen hau. Genekin liderra zetorrela etxea eta etxeen beti hemen jenden bultzakin da iraztea garrantzitsua hemen etxeen 3 puntu kateatzea. Eta aurkari zail baten kontra azkenen partidu nahi dugu. Azkenen emaitza 5-laukoa izan da, baina nik uste partidu nahi jolastu dugula eta iraztea lortu. Ez dugu galdu, nik uste hasieran gola, aurrenengo gola sartu duguenen pixkat bera etorria, baina ez dugu denbo gutxi behar izan dugu gola sartzeko. Empatatu indugu aurrenengo zatin, da gero empaten jarraian beste gol bat lortu dugu. Eta horrek moralki gora jo geha eta azkenen emaitza 5-lauekin guztu. Nik uste bukaeran sufretu indau, 5-2 jungia marka gailu, baina azkenen portero jugadorratea du, eta 2 gol sartu izkigo azkenengo momentu hor nik uste saiesteko ziela, baina azkenen sartu izkigo eta nik uste bi partidu txarrak oinditxeu, eta nik uste behar genula ekipo bezala honen moralkire animo emango egula uste, eta agerrengo partidua Zaragozan daukeu, eta animozungo gara. Hasieran pixkat kostentzegu, aurreneko 2 partidu gezitegu lehiatu baina igual 40 minutu garen aurreko hastene 5-10 dutxarra izan genitun da aurreko izan espazia partidu osoa lehiatzen duten, ezin dela irabazi. Hasieran ikuste kostatzen naiz egula, pixka jende berriare bai etorria eta gero sistema batzuk bai aldatu itegu jokatzeko eran daula, baina nik uste guain jaigala pixkanaka, 3. partidua zan oendiken temporada luzea da, eta nik uste emaitzak etorriko dela denboakin.